RTV-ri exigitzen diogu UR-ri Israelen kanporaketa eskatzea, eta Israel kanporatu ezean jaialditik erretiratzea. Elkartu gara hemen RTV-ri eskatzeko edo bai Eurovisioneko jaialdiko parte hartzean eten egitea edo baita Israel jaialditik kanpo uztea exigitzen diogu. Pues Israelek bilatzen duena jaialdian parte hartuz, bada bere irudia txuritzea, pinkwashingari buruz hitz egin dugu, eta horretan parte hartzen dugu guztiok, bai ikusten dugunak, eta noski RTV-ek parte hartze hori aurrera eraman da. Datorren 10-ean, 11-an larunbata Eurovisioneko jaialdia emango da, eta horregatik 10-ean elkartzen gara Bosquecillon, hori baino pixka bat lehenago, txirrindula asko elkartuko dira bizi martxa bat aurrera eramanez, Iruñeko auzoetatik eta denak Bosquecillon elkartuko gara kale musikarekin boikotau aurrera eramateko. Gonbidatzen zaituztegula jaialdiaz ikustera eta alba duzue gurekin Bosquecillon elkartzera. Datorren ostiralean 10 arratsaldeko 6etatik 9ak arte kale musika entzungo dugu guztiok elkarrekin eta gonbidatzen zaituztegu guztiak etortzera. Fuera Israel de Eurovisión. Fuera Israel de Eurovisión. Fuera Israel.